Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, aminei buruzko bigarren ariketa ikusiko dugu. Kasu honetan, konposatuak marraztuta dauzkagu eta izendatu behar ditugu. 3 kasuetan, aminak dauzkagu, ikusi duzuenez, hemen NH2 daukagu, kasu guztietan. Lehenengo eta behin, gure amina mutur batean dago. Gure kate nagusia 3 karbono ditu, ordeon hau, lotura guztiak sinpleak direnez, propilamina izango da. Bigarren kasu honetan, amina ordezkatzaile bezala agertzen denez, gure kate nagusia izendatu beharko dugu, eta gero amina ordezkatzaile baten moduan ipini beharko dugu. Kasu honetan, gure kate nagusia bat, 5 karbono dituenez, pent izango da, lotura guztiak sinpleak direnez pentanoa, orduan hau izango da pentan, eta gure aminaren kokapena ipini behar dugu orain, zein da gure kokapena, hemendik hasten bagara zenbatzen bat 2, 3, 4 karbonoan, eta hemendik hasten bagara zenbatzen 2 karbonoan. Amina hurbilen duen muturretik zenbatzen hasi behar garenez, gure amina 2 karbonoan dagoela esango dugu. Orduan hau, pentan 2 amina izango da. Horrengo kasu honetan, 2 amina dauzkagu ordezkatzaile bezala. Eta gure kate nagusia 8 karbono dituenez, okt izango du aurrizkia. Bezala, lotura guztiak sinpleak direnez, ere oktan izango da. Eta orain, 2 aminak kokatu behar ditugu. Hemendik zenbatzen hasten bagara 2 karbonoan eta 3, 4, 5, 6 karbonoan izango dira. Eta hemendik hasten bagara 3 eta 4, 5, 6, 7. Aminak hurbilen duen muturretik zenbatzen hasi behar garenez, hemendik zenbatzen hasten dugu, eta orduan gure aminak 2 eta 6 karbonoan izango dira. Hau da, 2,6 di amina. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.